hartze ditudan animo guztiak, asko eskertzen duten gauza bat izan da ez, eta egun hauetan izan duten bezala, oso maitatua sentitu naiz, eta hori da niretzako hori da niretzako dominik handiena. Eta ez, berriro eskerrak eman Zarauzko herri guztiari, honea gerturatzen zuen zein guztiari, lagunain beti horrein zaztela, eta Zarauzko nire taldekide guztiei bai, ze beti handia nera duan, eta eskerrik asko da.